hezkuntzari jarraipena emateko, lehen hezkuntzan, lehenengo mailan, kimu proiektua hasi gara, matematiketan, proiektu manipulatiboa da. Horretaz gain, badago ere kiba. Kiba da jazarpenaren kontrako proiektu bat Finlandiatik etorria, eta laugarren eta bosgarren eta seigarren mailan metodologia aurrera eramaten ari gara, kompetentzietan oinarritutako metodologia. Eta guk DBH-en egiten duguna da, zuen ildoei jarraipena eman. Alde batetik, kiba nerabezarora egokitzen dugu, gero ingelesa indartzeko jarraitzen dugu LH4 bosein bezala plastika edo art ingelesez ematen, eta gero badira 6 edo 7 urte eki implementatuta dugula ikasgai nagusietan, ez da? Bai irakasteko eta bai ebaluatzeko orduan. Gero gainera Julene konturatzen bazara ikaslearen irteera profila ere deskribatuta daukagu eta elkarlanean ari gara ezaugarri horiek lantzen, ez da? Hori da. Eta horretarako ere, baditugu txangoak, barnetegiak, ekintza osagarriak, ikastolatik kanpo, eta jarduera bereziak ikastolaren barruan egiten ditugunak elkarrekin. Ikuspegi berdina LH-en? Eta DBH-en, hori da.